Kaixo lagunok, gaur denok ikusi, sentitu eta edaten dugun gauza bati buruz ariko gara. Urari buruz. Ura ez da inoiz geldi egoten. Etengabe mugitzen da. Gaur, urak egiten duen bidai berezia ikusiko dugu. Uraren zikloa. Denok prest? Ba, hastera goaz. Ura oso garrantzitsua da guretzako. Egunero edaten dugu eta oso osasuntsua da gure gorputzerako. Modu eta forma askotan ikus dezakegu. Itsasoan, erreketan, euria egiten duenean, sukaldeko txorrotan. Hemen ikusten duzuena gure planeta da. Urdinez ikusten duzuen guztia ura da. Normalean, ura erreka eta itsasoan ikusten dugu, baina beste leku askotan ere aurkitzen da. Mendietan edo iparpoloan dagoen elurra, ura da ere. Eta zeruan ikusten ditugun hodeietan ere, ura dago. Orain, urak egiten duen bidai berezia azalduko dizuet. Gure planetako ur gehiena itsasoan dago. Ur pila bat dago itsasoan. Eguzkiaren izpiek itsasoa jotzen dutenean berotu egiten dute ura. Eta apurka-apurka itsasoko ura kea bezalako aire zuri batean bihurtzen da. Berdina gertatzen da dutxako urarekin. Ura bero dagoenean, ke zuri batean bihurtzen da. Ke zuri hori lurruna deitzen da. Itsasoko ura lurrundu egiten denean, gora eta gora egiten du, zerura heldu arte. Prozesu honi vaporizazioa deitzen diogu. Zeruan hotz handia egiten du, eta astiro hodeiak sortzen dira. Hasieran hodeiak txiki-txikiak dira, baina denborarekin handiak bihurtu daitezke. Prozesu hau kondentsazioa deitzen da. Hodeiak handiak direnean, haizeak mugitu egiten ditu, eta gu bizi garen herrietara edo mendietara heltzen dira. Hodeien barruan ur tantak daude. Begira zer gertatzen den hodei baten erditik pasatzen bagara. Hodei barruan dauden ur tantak ikus daitezke. Wow! Hodeia oso handia eta lodia denean, ur tanta hoiek lurrera erortzen dira. Denok ezagutzen dugun euria sortuz. Euriari prezipitazioa ere deitzen diogu. Euria leku guztietan erortzen da. Mendian eta basoan erortzen denean, ura erreketara doa. Eta badakizuen on amaitzen diren erreka guztiak? Erreka guztiek itsasoan amaitzen dute. Errekek bidai luzea egiten dute itsasora heldu arte. Hirietan edo herrietan erortzen den euria, kaleetan dauden estoldetatik jaunsten da, eta hauek ere itsasora heltzen dira. Azkenean, euriarekin lurrera erortzen den ur guztia itsasora bueltatzen da. Itsasoan, eguzkiak ura berriro berotzen du. Zerura igotzen da eta uraren zikloa berriro hasten da. Gogoratu, lehenengo eguzkiak itsasoa berotzen du. Itsasoko ura lurrundu egiten da eta ke zuria bezala zerura igotzen da. Vaporizazioa. Zeruan hodeiak sortzen dira. Kondentsazioa. Hodeiak lodi-lodi daudenean, euria egiten du. Prezipitazioa. Euriarekin erortzen den ura erreketan edo estoldetan amaitzen du, eta azkenean
ur hori itsasora bueltatzen da. Horrela behin eta berriz, ez da inoiz gelditzen. Hau da uraren zikloa. Beraz, gogoratu, itsasoan, errekan edo euria egiten duenean, urak bere bidaia egiten du. Bueno, lagunok, hau izan da dena. Ezagutzen zenuten urak egiten duen bidai berezia hau? Hurrengora arte!